True crime saioen kontsumoak gorakada nabarmena izan du azken aldian, eta Euskal Herrira ere iritsi da, bihar estreinatuko da Krimenak gure kronika beltza telesail dokumentala primeranen, eta gaur gurekin dugu aurkezlea, biba, Xabier Madariaga, gure laguna. Aupa, Xabier! Arratxaldeo! Ongi etorri! Eskerrik asko! Aspaldiko, Xabier! Bai, astero hemen. Gaur ez dago ametxen arbolik? Gaur ez dago ametxen arbolik. Gaur beste amets batzuk? Gaur zure ametsak beteko ditugu, Xabier. Bai, gaurkoak amets gaizto xamarrak ere badira, baina... Bai, gaur krimenak. Bai, alaxe da. Bihartik aurrera, primeran, ikusgai. Kontatuko ditugu azken 25 urteetan izan diren krimenik entzutetsuenak, oihartzun gehien izan dutenak. Berriak dira beraz. Ze hasiera batean pentsa genezaken oso aspaldikoak ere izan zitezkeela, ez da? Ez dira hoiek. Azken 25 urtetakoak, gauza oso baliotsua izan den zerbait daukagurekin da etxe honen artxiboa. Etxe honen artxiboa abia puntu hartuta, zen nik uste artxibo hori aurkezten dela serie hauetan modu ezinobean, artxibo hori abia puntu hartuta, kriminologoekin, Leire Padilla kriminologoak laguntzen digu ulertzen krimenik latzenak nola eraman ziren aurrera, baita ertzaintzan agenteekin, eta biktimen senitartekoekin ere, osatu ditugu 6 historia. 45 minutuko 6 historia, hoiekin jabetuko gara, krimenik latzena, uste baino gertuago dagoela. Ikus dezagun trailer bat, ongirutzen badima zaizu. Hauxe da, Krimenak gure kronika beltza. Hemen Artxanda mendian aurkitu zituzten atzo gaztearenak ziren hainbat jantzi. Emakume bat koman dago, gizon batek emandako jipoia dela eta. Antza emakume batek gizonak erakartzen zituen ondoren haiei lapurreta egiteko. Espeleologo katalan batzuek aurkitu zuten atzo gorpua Azkoitiko Bidigorriko basuloan. Badirudi baten batek jaurti zuela zulora. Arrastoak aurkitu dituzte eta badirudi giza hezurrak direla. Iluntasunean gorderik bizi dira gure herriko kronika beltzak. Gure lana izango da horiek argitara ematea. Bai, lan ederra daukazu horiek argitara emateko. Egia da, memoria ariketa handi bat izango dela hau ikusleontzat, asko ezagunak egingo zaizkigu edo gogoratuko ditugu horietako asko, ez da? Nola aukeratu dituzue? Gogoratzen duzu adibidez, Shaolin maisu altxua. Hori orain dela gutxikoa da, esan dezakegu, ez da? Virginia Acebesen kasua, 1989koa zen. Hasieran ikusi dugun argazki horrei buruz ari zara? Bai. Artxandan agertu zena? Hori da, ez da, hasieran ikusi dudanean nik bintzat egin dut. Noski, argazki hau ikusi dugu. Askorentzat, nik uste jende asko gogoratuko dituela kasu horiek, izan zirelako albistegitan tartea handia hartu zuten kasuak. Esan beharra dago, aukeratutako kasu guztiak diala epaitutako kasuak. Eta horrek nik uste laguntzen digula gure helburutako bat lortzen. Morboan ez erortzen. Epaitutako kasuak, epaimaien aurrean aurkeztu ziren frogak erabili ditugu abia puntu, badakigu ze gertatu zen, zerretzen gertatu, eta batez ere espekulaziotik kanpo egin diren 6 saio dira. Empatia asko landuta familiekin. Are gehiago, esango nuke, izan dira guk aukeratutako kasu batzuk, familiek beraiek esan dutenean ez dugu nahi, hau jorratzea, hortxe bertan utzi dugu. Eta zein da zuri atentzio gehien eman dizuna, inpaktu gehien eragin dizuna, Xabier? Begira, Josetxu Delgadoren kasua, batez ere, berazen getxotarra zen, emakume batekin gelditu zen Zaragozan, 2019ko kasua da, duela 5 urtekoa, eta hantxe emakume horrek beste gizon batek lagunduta Josetxu torturatu eta bizirik lurperatu zuten. Saiatuko gara... 5 urte gertatu zen hori. Saiatuko gara kasu horretan ikusten, bere hiltzaileek bautez egiten edo ez, Josetxu bizirik lurperatzen ari zirela. Ze krudelkeria noraino iritsi daiteken.
Xabier, gerozuk lasailo egin duzu? Hau egin da gero? Bai, batez ere, esan beharra daukat, lan guzti hau Ibai Elorza lankideak zuzendutako lana da, eta nik oso zati konkretu bat egin dut, aurkezpenak besterik ez. Industriaguneko hangar batean biltzen ginen, antxe berrera ikitzen genituen froga guztiak, forense mai baten gainean jartzen genituen frogak, epaitegietan aurkeztutako froga horiek, beraien zenbakiekin eta guzti, eta niri horiekin aurkezpentsuak egitea tokatu zait besterik ez. Gero, elkarrizketak, kriminologekin, agentekin eta protagonistekin, horiek lantaldeak egin du, Ibai Elortzak zuzendutako lantalde zoragarriak, eta beraiek aurrera arman dituzte, benetan nik uste zailak izan diren elkarrizketa horiek. Bueno, lortu duzu gure jakimina piztea, Xabier, eta lehenbiziko atalaren irudi batzuk ikusiko ditugu, hementxe. Virginiak 19 urte zituen, eta Bilbon bizi zen. Udazkeneko gau bateko ordu txikitan agurtu zuten bere lagunek, azkeneko aldiz Unamuno plazan. Han galdu zen bere arrastoa. Ordu batxutara hartxandan lekuko batek edo pertsona lagun batek aurkitu bere arropa mendian, eta horrek eragin zuen dena astea, dena bultzatzea. Cuando abrió mi padre poner la denuncia, ya intuíamos que algo había pasado, porque ya entró, me acuerdo que entró por la puerta de casa, medio llorando, diciendo que nos habíamos quedado sin ella, que algo le había pasado, porque habían encontrado la ropa tirada en un monte. Y ya fue cuando ya empezamos a movilizarnos, porque ya sí que había que encontrarla fuera como fuese. Virginiaren kasua oso esanguratsua da. Claro, ez dugu soilik berrera ikitzen gertatutako guztia, baizik eta ondorioak ere ateratzen ditugu. Eta 80ko hamarkadan oraindik ere hilketa matxistak ez ziren kontabilizatzen. Virginiaren kasuak lagundu zigun txipa aldatzen. Horrexegatik kasuak nik uste oso ondo aukeratuta daudela. Hau da, lasai ikustekoa, beste ezer egin gabe, ez? Adi, horrela harrapatuta bezala jaba gaude. Bai, batez ere, ulertzeko noraino iritsi daitekeen, ez? Krimena aurrera eramaten duen pertsona horren pentsaera, bai, nik uste bakarrik eta usnartzeko asko ematen duten kapituluak atalak dira. Eta sartu zarete kriminalen buruetan ere, ahalegindu zarete zergatik edo zergati hoien bila edo... Kriminologoen bitartez saiatu gara. Lan hori egiten eta azaltzen zer bilatzen zuten, mina eragin. Gipuzkoako serieko bortxatzailearen kasua ere badago. 10 urtetan emakumeak eraso zituena eta 10 urtez impunitate osoz, N1 errepidearen ibilbide hortan emakumeak erasotzen aritu zena. Hori ere orain dela ez hainbestekoa da, oso okerrez baldin badago. Bai. Eta guztia, lehen esan duzun bezala, eta azpimarratuko dugu, sentsazionalismoan erori gabe, ezta? Edo behintzat helburu horrekin. Hori da. True crime honek egon nahi du, morboa alde batera utzi nahi du, eta esandakoa. Espekulaziorik, ez diogu espekulazioari tarterik ematen. Horregatik, aukeratutako kasu guztiak dira, epaitutako kasuak, beraien familien biktimekiko empatia erakusten duten kasuak, eta familien oneritziarekin aurrera atera direnak. Ikusi dute, beraiek, zerbait? Ez dut uste ikusi dute. Zai daude, biharko zaila. Bai, eta Euskalo, behar bada ikusi nahi ez ere bai, ez da Euskalo, bakoitzak izango ditu bere sentimentuak. Guk ere inongo espekulazio eta morbori gabe, baina beste atal bat ikusi nahiko nuke. Antonio Delgadoren maitasun historio virtuala tolesgabeko ilusioz hasi zen. Baina honen moduko hilobi batean bukatu zuen. Josetxu bizirik lurperatu zuten. Bananduta zegoen ez eta ohikoa denez ligatzeko aplikazioak erabiltzen zituen, Badu aplikazioan sartzen zen noiz behinka. Irailaren 6an, goiz horretan, lagun batekin elkartu zen. Eta kontatu zion, nola arratsalde horretan Zaragozara joateko asmoa zuela emakume batekin egoteko. Luzenin geratu dira, Zaragozako herritxo batean. Han bizi omen da emakumea. Irailaren 6an, ostirala. Josetxu lanetik atera eta Zaragoza bidean jarriko da bere kotxean.
herriko tren geltokian geratu dira. Bueno. Oso bitxia da, agentek beraiek nola lan egiten duten ikustea. Zonalde batean dauden mugikor guztiak begiratzen dituzte. Krimena izan den leku zehatz batean, ze mugikor egon dira? Beste krimen bat izan den mugikorrekin alderatu. Eta, ara, bi hauek berdinak dira. Horrelako gauzak ikustea, nik uste, engantzatzen duten osagaiak dira, eta horrexegatik 55 atalak erraz ikusten dira. Gainera, Elaberri beltza idazten duten idazleen laguntza ere izan dugu, Susana Rodríguez, Noelia Lorenzo bezalakoak, beraiek badakite oso ondo istorio batean noiz eman informazio bat, noiz arte gorde beste informazio hori, eta beraiek lagundu digute atal hauek osatzen. Lertzera dator urra hunditan, ezta? Ze urra hunditan berezi bat egitekoak zarete, Xabier, abenduaren 10ean, EITB maratoiaren atarian esango dugu, ezta? Bihotzeko mina, izeneko urra hunditan berezi bat. Maratoiaren astea berehala gainean daukagu. Abenduaren 12ean izango da deiak eta jasotzeko eguna, baina ordura arte badakizue bizumak eta egin daitezkela transferentziak ere. Eta noski maratoian inguruan, beti urra hunditan saioan, saiatzen gara, protagonistak, maratoitik ere ateratzea, oraingoan bihotzari entzutea eskatzen digu maratoiak. Nik uste maratoia dela bihotzetik egiten dugun zerbait, Euskal Herri osoak egiten duen zerbait, hor dirua eman gauza on baterako, eta oraingoan bihotzarentzat ere bada. Eta urra handitanek ere bihotzeko gaitzei begiratuko die abenduaren 10ean. Protagonista oso bereziak daude, eta ni batekin gelituko nintzateke, Aimarren kasua, bera da jaioberri bat, hilabeteak dituen mutikotxoa, eta kardiopatia batekin jaiozan. Itziar bere amaren bitartez ezagutzen dugu bere egunerokoa, eta nola egin dioten aurre errealidade horri. Eta gogorarazten digu, bihotzari entzun behar diogula, dandano, jaioberriek ere. Bihotzeko minak du izena, eta zatitxo bat ikusiko dugu. Gaixotasun kardiobaskularrak bihotzarekin eta odolodiekin lotuta dauden gaitzak dira, eta modu lazgarrian eragiten digute. Bihotzeko gaitzak Euskal Herriko heriotzen bigarren arrazoia dira, emakumeen artean lehenengoa. Soplo oso handia daukazu, operatu behar da. Infarto larri bat eman ondoren, esan zidaten trasplante bat behar nuela. Eta esan nun, andoitz, txakabo. Jaiota gero justo egon zan gurekin ordutxo bat eta guzira. Aurtengoa gainera berezia da, 25 urte maratoia egiten. Hala da, bai. Nik uste egun handia izango dela. Egoera bereziak eta bihotzetik bihotzera elkartasun hori argitara ateratzen den. Urra hunditan berezi bat abenduan, baina urtarriletik aurrera urra hunditan izango dugu. Bai, urtarriletik aurrera. Bueltatzen gara. Urtarrilak 9tik aurrera, ostegunetan joango gara. Eta hortxe, betiko istorioak, barne-barnetik kontatutakoak, izango dituzue, urra hunditan beti bezala, prime timean.